Plea indartzeko gidalerroak, fijo, zuek ja jarrita doko zuela batzuk, baina aipatuko zuek bost. Bost gauza oso oinarrizko eta estieneriak, ojo, cuidado. David Alvarezek aipatutakoak, baina, bueno, pa que inventar la rueda cuando está inventada. Orduan, bueno, azteko, arpidetu blogetara. Eta hau da Feedly-ren ikonoa, lehen komentatu dana. Azken finean, denbora asko galtzen dugu informazioa topatzen, bai? Eta sarian, bueno, dauen informazio kantitateaz. Orduan, oso aukera ona da, RSS jarioak jasotzeko da informazioa blogetatik eta lekuetatik niregana iristeko, epa, barkatu, erraminta bat erabiltzea, eta horren adibidea Feedly. Lehen Google Reader erabiltzen ginun, ni Google Reader izanian, ba, Feedly ditepa honen, eta iruditzen jat oso erramintza potentia, eta denbora aurrezteko ideala, soberan ez daukogun gauza bat. Beste gauza bat, atzo komentau zian, Maite komentau zitsun batzuk. Erabili markatzaile sozialak. Bueno, danok, edo isa danok, erabiliko dugu gure nabigatzaileetako favoritos, atala, ez da? Bueno, ba, favoritos, hori, gure ordenagailuan isolatuta geratu beharrean, pues, aukera ona da, digo bezalako plataforma batekin, edo webune batekin, gure markatzaile horrek, gure favoritos horrek, kanpora ataratzea eta danon eskura jartzea. Hori da pixkat, ba, lehen komentatzen genuena ardura, ba, bestekin konpartitzeko eta pixkat danon eskura elkitzeko, ez? Twitter, bueno, pixkat, berriro gauza bera esaten, ez? Twitterra baitu, nik, bueno, konfidentzia bat. Nik Twitterrekin eukidotela amorrodio esaten dana, ez? Ze, egia da, bueno, masterra maierako proiektua Twitterren inguruan inauen, eta bukatu nauen Twitterrez onaino, orduan itxi nauen, eta alako baten, pues, berreskuratu inauen, ez? Eta konturatu nintzen, bueno, saturazioan ostian, konturatu nintzen, ja, followerrek kenduta, eta benetan zentralizauta eta jende garrantzitsuai, josi bezalako jende garrantzitsuai jarraituta, oso erramintza potentia dela. Azken finean hor jasotzen duzu informazioa pertsonen gandik. Pertsonak, supuestamente, eta nik uste dut geixen okitzen dugula hori, filtro bat pasatzen dugu, orduan. Konpartitzen dugun horrek, ja badauka berez filtro bat, pertsona horrek ja erabaki du interesgarri zadan edo ez, orduan, pertsona garrantzitsuak jarraitzen badituzu, ba, azken dian oso erraza da, ez? Jarraitzen dutasun hor baitzi eta ikusten duzu pixkat, eta horrek emuten dutzu, kriston informazio pila. Eta gaina materialetan adibidez. Egisa da, bueno, ba, euskal komunidadia txikina badala, baina oso aktibua gare. Eta irakasle askok euren lanak partekatu itzen dituzte, oza, desinteresadamente. Ez da gongo plataforma bat oraindik, ingo dugu lan hortan, baina hor jendia partekatzeko prest dau, komunikatzeko, galdetzeko, erantzuten dotzue, oza, da, herriko plaza erraldoi bat, orduan, kriston aukera da informatzeko eta komunikatzeko. Azkena da, bueno, pixkat, por los más intrepidos, o intrepidas, baldin baduko zue gogua, zuen gauzak partekatzeko, ba, sortu blog bat. Oso, azken dian, RSS jario horietan jasotzen dugun blogetatik jasotzen dugun informazio hori, ba, segatik ez guk sortu, ez? Oso, guk badaukagu jakintza, badaukagu baliabideak, badaukagu gogoa, bueno, ba, aukera bada, ez? Askotan lotxatu eta itxen gare, baina, bueno, ez dago guzetan lotxatu, oso, kontsumitu eta produzitu egin behar dugu, ekoiztu egin behar dugu. Eta aldugara azkenengo atalera, eta pipa baten, Josi? Pipa baten.